Una beraz epaimahaiaren erabakiak zer dion. Gaur, 350 lehen ateratzen da Sustrai Kolina. Bigarren 319,5 punturekin Miren Artetxe. Hirugarren 312,5 punturekin Joanes Etxebarria. Berreunta latonoita 17 punturekin Michel Aire. Berreunta latanoita 15,5 punturekin Patxi Iriar. Berreunta latanoita 8 punturekin Simun Kazobon. Gaurko saiotik Sustrai eta Miren zuzenki finalerat sartzen dira. Gainatekoak puntuen arabera, una beraz finalean azaroaren 13an Donian Eloitzunen izanen den zortzikotea. Amets Arzaiuz, Enerit Zabaleta, Sustrai Kolina, Miren Artetxe, Odei Barroso, Eki Erremondegi, Joanes Etxebarria eta Xumai Murua.